Egunon eta ongi etorri ikastolen 2019-2020 ikasturtearen hasiera ekitaldira. Hezkuntza eraldatzen. Hezkuntza eraldatzen ari duzue, zuek ikastolak. Bai, hezkuntza eraldatzen, transformatzen, bestelakatzen. Hezkuntza paradigma berri bat abiarazi duzue eta ikastoletan txertatu. Egungo eta etorkizuneko jendarteari begira, 21. mendeak hezkuntzari egiten dizkion eskaerei erantzunez. Eta zuen ikasle guziei eta bakoitzari jendarte aldako juntan bidea egindezaten baliabideak eskainiz. Zer galdegiten dio hezkuntzari 21. mendeko jendarteak? Eskolak, irakasleek, erakuts diezaiotela ikasleeri pentsatzen eta ikasten. Erakuts diezaiotela komunikatzen eta baita elgarrekin bizitzen, norbera izaiten eta egiten, eta ekiten. Eta baliabide horiek erabilditzan bizitzako alor guzietan. Eta hori guzia biztan dena, euskaran eta euskal kulturan oinarriturik. Eta pedagogia berritzaile baten bitartez, aintzinerat eremana. Hezkuntza etapa guzietan, izan eskolan, baina ere eskola aintzin, eta eskola ondotik diren etapa guzietan. Hezkuntza eraldatzen ari zireztela nion, hemen berean aipatu zen bezala, elgarrekin ari zirezte proiektu hau aintzina ere maiten. Hau ez baita ikastola baten edo bien egitasmoa, baina bai ikastola guziena. Lan kolektibo haundi bat dago. Ikastolek urtez urte egindako ibilbidean esperientzia haundia metatu dute, pilatu dute. Eta esperientzia horiek partekatzen dituzue, elgarrekin eta elgarren gandik ikasiz, bakoitzak bere errealitatera, bere ingurumenera egokituz. Bakoitzak duen esperientzia partekatuz eta besteen hartuz, harremanak sendotuz, konplizitateak biderkatuz. Etorkizunari geroari buruz, hezkuntza eraldatzen. Izenburua jarri diozue ikasturte hasiera ekitaldi huni. Etorkizunari buruz jartzeko aldia abiatu baitute ikastolek. 10 urte pasatu dira ikastolen mugimenduaren azken biltzara egin zinutela. 10 urteren ondoan, hurrengo urtei begira gogoeta egiteko momentua ireki duzue zuek ikastolek. Euskal jendarteak egiten dituen eskarei ikastoletatik eman behar zaizkien erantzunak atseman behar dituzue. Erran nahi baita, Euskal Herriko jendarteari hurrengo hamarkadan ikastolen mugimenduak egin behar dion ekarpena irudikatzen hasi behar duzue. Hor, erronka eta aurtengo izenburuaren arrazoina. Atxik eta joaintzina, bi bazuek beraz. Eta hitzak baino hobeki edo hitzetan oinarrituz ere, kantu bat entzunen dugu orain, Marilu Lapeirad, ez dakit hortxe dago, Sehaskako umea, ikaslea, Sehaskan langile ere ibilia, eta orain kantari ibibidean ari dena. Marilu, zuri. Gutxi gora bera. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten, orduan hasten bainaiz izkutukoan
nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Bazterrak lambroak, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean, ikusten uzten orduan hasten bainaiz izkutukoan, nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Gure bazterrak, gure bazterrak, gure bazterrak, gure bazterrak ditut maite. Mil esker? Mil esker bai, Marilu. Sarri arte. Baionan gaude, Lapurdin, Beñat Etxepare Liseo berri eta berrituan. Sortu berri eta jadanik hasiden ikastolen eraikin ederhuntan. Eta entzun dugunaz, jadanik tipiegi den eraikin huntan. Urte osoan, ospakizunez beterik izan dute Seaskako ikastolek, eta gaurkoak ere hala izan nahi du. 4.000 ikasleren heina gainditurik, ikastola berri batekin ahetzen Arbonan, hazkundeari eutsiz, sortzeek behera joanik ere, zailtasun orori aintzin eginez. Seaskako ikastolek ezinbesteko lana egiten dute Ipar Euskal Herrian. Uda juntan, lehendakari berria ere hautatu duzue. Pascal Indoren lekua hartu du Peio Jorasuriak. Pascal ikusi duzu egoiztian txalaparta jotzen, bere semearekin, baina ez ditu oraindik ahunt abandonatu ikastolak. Seaskak hainitz zor dio, baina itxaropen haundiak jarri ditu lehendakari berriaren gan eta bere taldearen gan. Peio Jorasuria zuri hitza. Unara turbildu eta entzunen zaitugu plazerez. Akiteinako lehendakari jauna, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburu jauna eta zuzendari anderea, senatari jauna, diputatu jaunak, gizarte eragileak eta ikastoletako lagunak, ongi etorri egungo ekitaldira. Hainbat hauzapezak eta Euskal Elkargoko lehendakariak hemen egoteko xedea gertu digute, baina egun momentu berean Elkargoko biltzar nagusia denez, ezin izan dute gurekin egon. Hala ere, espero dugu sarri aperitifara urbiltzen alko direla. 2 urte besterik ez dira pasa, hemen berean liseoaren estrena egin genuenetik. 300 ikaslerekin hasi genuen bidea, 2 urtez 75 gehiago urbildu dira. Liseo berria ireki aintzin, Seaskako kolegioetako 2 ikasletatik bat baizik ezen heldu liseorat. Gaur egun aldiz, gure kolegioetako 4 ikasleetatik 3 heldu dira liseorat. Urratz kualitatibo ikaragarria da hori. Lehen mailan Euskara ikasten delako, kolegioan Euskaran sakontzen delako, baina liseoan Euskaraz gozatzen delako. Ipar Euskal Herriko biharko arlo guzietako profesional euskaldun gehienak hemendik pasatuak izanen dira. Dola 2 urte, liseoarendako ezinbestekoak ziren azpi egiturak sortu genituen. Egun,
eskaz genituen gelak gehitu ditugu. 10 gela gehiago. Kopuruek gora eginen baitute ondoko urteetan etengabe, liseoa berriz ere tipi gelditzeraino. Barnetegian, 2 urtez ikasle kopuruak hasik doblatu da. Euntik gora ikasle aterpetzen baititu bertan. Barnetegiak, urrunetik heldu diren ikasleen arrera egiteaz gain, ingurune pedagogiko bat eta segimendu bat eskaintzen die ikasleai, klaseetatik 2 pausorat. Horai 2 urte sortu ginuen sukaldeak ere, arrakasta itzela izan du. Ausolan eta laborantza ganbararekin bultzatu dugun proiektuak, haintzin ikuspen guziak gainditu baititu. Egun, 4.000 bazkari ateratzen dira hemendik egunero, Ipar Euskal Herriko ikastola, eskola publiko eta pribatuetara bideratzen direnak. Bazkari eskaera gehiago baditugu, baina ezin denai erantzun. Eskaera handia dela baliatuz, tokiko eta kalitatezko ekoizpenak garatzeko baliatu beharko dugu. Lanbide heziketa ere garatu dugu. Borroka luzearen ondoren lortu dugu merkataritza saila eta sozial saila hezkuntza ministerioari onartaraztea. 10 ikaslerekin hasi ginen dola orai 2 urte, 50 ikaslerekin segitzen dugu aurten lanbide heziketa. Eta ondoko urteetan indartzen segituko du. Hor ere, inork guti sinesten zuen tresna ezarri dugu martxan. Eta justuki aurten, aterako da lehen langile sozialak eta lehen komerzial euskaldunen promozioa. Lan anitz eginda eta biziki epe laburrean. Bereziki eskertu behar ditugu Jean-Paul Alaman arkitektoa eta lanak fite eta ongi egin dituen etxart enpresa. Baita ikastolendako lan ikaragria egiten duen Nikolas Ostarena, egoitzakeko lehendakari bolondresa. Baina proiektu hau ezen posible izanen, Akitaniako eskualdearen laguntzarik gabe. Mil esker, Alain, eman diguzun laguntzagatik. Gaurko handitze hori, gaur estrenatzen dugun handitze hori, osoki eskualdeak finantzatu baitu. Zinez, mil esker, Mathieu, eman diguzun bultzaragatik. Proiektu hau ezen posible izanen ere, ikastolan laguntzari gabe. Mil esker koldoa diskidea. Galdu dut. Ezen posible izanen ere elkargoaren laguntzari gabe. Ezen posible izanen ere jaulaitzaren laguntzari gabe. Mil esker bingen beraz. Eta ezen posible izanen, urtero erri urratxan sustengatzen gaituzuen milaka erritarrak gabe ere. Eskertu eta txalotu ditzagun beraz laguntzaile guzti horiek. Sartze honetan, 4.000 ikasleen aina gainditu dugu. 37 garen ikastola ideki dugu. Ikastolak garatzen segituko dugu, eskaera geroz eta handiago baita. Eta momentu berean, poz handiarekin entzun dugu eskola publiko eta pribatu elebidunetan, murgiltzaren ereduaren alde egin nahi dutela. Egun eskola pribatu eta publikoko ordezkariak gure artean baititugu, jakizue, Euskara garatzeko, Euskararen alde brokatzeko, zuen ondoan izanen gaituzuela beti. Ez dugu beti gezazpi bat izanen, jaz bezala, egoera azken puntan konpontzeko gizan. Baina elgarrekin borokatuz, lortuko dugu gure herriak mereziduen hezkuntza sistema euskalduna. Jadanik mehatxu berrien oihartzunak baititugu Parisen aldetik. Frantses gizarte ele bakarraren aintzinean, gizarte euskaldun, ele anitzun bat dugulako helburu. Gizarte kultura aniztuna, elkartasunan oinarritua eta munduari idekia nahi dugulako. Ene hitzartzea bukatu aintzin?
Sehaskaren 50 urteak direla eta hainbat ekitaldi egin ditugu aurten. Eta oraino eginen ditugu. Elduden urriaren 18 eta 19an jardunaldi pedagogikoak antolatuko ditugu Frantziar estatuko beste sareekin batela. Eskorim eta ISLRF egituren baitan. Diwan, Bresola, ABCM eta Kalandretekin. Baina gaurko paradaz baiatu nahi dugu, Sehaskako abentura biatu eta gaur arte iraunarazi duten Sehaskako lehendakari hoiei. Omenaldi baten egiteko. Horregatik, lehenik etor dadila Koldo Telitu ikastolen elgarteko lehendakaria ene ondorat. Eta orai banan Sehaskako lehendakari hoiak deituko ditut. Eta Koldo Telituk opari bana emanen die ikastolen mugimenduaren izenean. Lehenik, Argitzu Nobila, Sehaskako abentura biatu zuena. Argitzu mila behatzion eta hirurogeita behatzitik, mila behatzion eta hirurogeita emeretzi arte izan zen Sehaskako lehendakari. Argitzuren ondotik, mila behatzion eta hirurogeita emeretzian, Jean-Pierre Seyesek hartu zuen segida urte batez. Eta berehala Jean-Louis Maitiak, mila behatzion eta larogoietik, mila behatzion eta larogeita hiru arte. Maleruski, Jean-Pierre eta Jean-Louis ez ditugu gehiago munduntakoak. Baina ez ditugu sekulan aski eskertuko. Ondotik, Mailuz Saldubidek hartu zuen lekukoa. Mila behatzion eta larogeita hirutik, mila behatzion eta larogeita bosterat. Jean Berriak hartu zuen segida, mila behatzion eta larogeita bostetik, mila behatzion eta larogeita seierat. Jean plazerekin ginen zaiteken, baina errandigunaz ibiltzeko arazoak ditu, eta penaz bada ere ezin izan duien. Gexan Alfaro, Lantziri, arek hartu zuen lehendakaritza, larogeita seitik, larogeita zazpirat. Larogeita zazpitik, larogeita mabira, berriz ere Jean-Louis Maitiak izan ginoen gidari. Ondoko bost urteetan aldiz, Filipe Goietz izan ginoen Sehaskako lehendakari, mila behatzion eta larogeita mazazpi arte. Mila behatzion eta larogeita mazazpian, Marijo Anetasek hartu zuen lehendakaritza, mila behatzion eta larogeita emeretzi arte. Itxaro Bordaren garaia izan zen orduan. Itxaro Borda ez dugu egun gurekin, Maulen bere lanen inguruko ekitaldi kultural bat antolatu baitute egun bertan. Bi mila urtean, Michel Etxeberri bilakatu zen Sehaskako presidente. Eta 3 urtez aritu zen lanean. Ondotik Filgi Klaverik hartu zuen lekukoa 2004 urtea arte. Baina gaur, elkargoko kultura zuzendari denez, laneko eguna zuen, eta ezin izan duien. Isabel Txariton, aldiz hemen dugu, eta eskertu behar dugu, istripotilki batukan baitu eta ala ere egin baita. Isabelek 2004-tik 2008-ra zuzendu zen Sehaska.
bat antzidut. Eta azkenik, aurkezkenik behar ez duen Pascal Indu deituko dut. Hameka urtez lehendakari lanetan aritu dena diskidea. Joan dena gorrila ondarra arte. Omenaldi xume bat eskaini nahi dizuegu. Omenaldirik handienak ere ez bailuke eskertuko zuek eman duzuen guzia. Euskal Herriko historioaren hori important hainitz idatzi dituzue. Seaskaren baitan, biztan dena. Baina seaskatik kanpo ere. Euskararen, euskal kulturaren eta euskal gizarte mugimenduen erreferentzia nagusi baitzarete. Ipar Euskal Herrian euskara horreino bizi bada, zuei esker da, hain handi batean. Baina zuen bitartez, mende erdi batez, seaskako administrazio kontseiluetan, ikastoetan ardurak hartu dituzten burasoak eskertu nahi ditugu ere. Zuen bitartez, ikastoletan euskaren alde aritu diren irakasleak eta langileak ere eskertu nahi ditugu. Baita seaskako zerbitzuetako langileak ere. Seaskako lehendakaritzaren lekukoa eskuz esku pasatu duzue, eta zuei esker, seaska egitura militante egon da, eta izaten segituko du. Zuen lana bihotzez eskertzeko, hor Lizoko bi ikaslek, Ainoa eta Enaitzek, eskaintzen dautzuten ohorezko agurra. Ikaslez eta ikasle hoiez osaturiko musikataldearen laguntzaz. Hara, omenaldi unkigarria, zinez eta merezitakoa gainera. Jartzen altzirezte, bai. Baimena emaiten dizuet. Aldiz Koldo, egon gurekin, hor zaudenez. Ikasturte hasierako ekitaldian zirezte ikastolak. Ikasturte oso bat duzue begien aintzinean, bidea hasi besterik ez dugu egin eta. Urtero botatzen diozu erronka zuen buruari. Lortu nahi dituzuen helburuak zerrendatzen eta haiek lortzen ahal gintzen zirezte. Ikasturtea hasi berria. Ikastolen elkarteko lehendakari, Koldo Teilituri eman nahi diot hitza. Hurbildu hemen eta entzuten zaitugu. Eskerrik asko, Pantzika.
agintari eta hautetsiok, alderdi eta sindikatuko ordezkariak, gizarte, kultura eta hezkuntzako eragiletako ordezkariok, ikastolakideok, nola ez, egunon, guztioi. Omenaldi unkigarri honen arira, zorionek emain dizkiot zehaskako ikastola komunitate osoari. Zorionak urteotan guztiotan egin duzuen lanarengatik eta zorionak egiten ari zareten eta lortu duzuen guztiangatik. Badakit errepikatuko dudala, baino 4.000 ikasleren langa gainditu duzue, ikastola bat gehiago ireki duzue, gaur ez dakit nik besteren bat agian hor zabalduten egongo den, baina bueno, gaur arte bat gehiago, ikastolen mugimenduaren 111. Izan da hori, eta gaur elkartu garen eraikin hau ere hasi egin duzue, ezta? Eta guztia lan handi bati esker, batere samurra esen den bidea bat eginez, traba eta enbata guztieri aurre eginez, baina azpimarratuko nuke elkarrekin eta elkar lanean. Eta helburu argi batekin, urrengo belaunaldiei euskara eta euskal kultura transmititzea kalitatezko hezkuntza baten bitartez. Peio, Paskalen gandi jaso berri duzu proiektu hau gidatzeko lekukoa. Paskalekin orduak eta urteak emon ditugu buruz buru lanean, oso gustora gainera, eta haren utxunea logikoki izango dugu. Lankide, bidaide eta adizkide eta laguna ere izan dugu. Eta konfiantza osoa dugu ala ere, zehaska esku honetan dagoela, eta zeu ere lankide, bidaide eta adizkide izango zaitugu arreberantzean, zalantzabarik. Ikasturte itxaropentsu hasi dugu Ipar Euskal Herrian, lehen aipatutako arrazoien gandik. Baina azken aldian egia da ohituta gaude ikasturte amaiera gatazkatxoetara, ez da? Gure ikastolaren askundearen neurriko irakasle postua gukatzen dizkutelako, edo urtero gertatzen den moduan zoritzarrez gure ikastelak berriro beta edo baso euskaraz egiterik ez dutelako. Afera horiek ez dute ikastolen askundean gerarazi, ez da jaiotza tasaren jaitsierak ere. Gainera, aldez edo moldez, jesazpi, azkenean lortzen dugu irakasle postu gehiago izatea. Aldarrikatzeari eta dagokiguna exigietzeari ez diogu txiko, baina gure eginkizun nagusia bakean egin nahi dugu. Gure ikaslei, gure semeali, alabei, ahalik eta hezkuntzarik onena eman nahi diogu. Euskaratik eta euskaraz. Beste toki batera goaz. Gobernu berri bat daukagu bestalde Nafarroan. Errealista gara. Badakigu ikastolentzat ez dela mesedezko traturik izango hezkuntza departamentu berritik. Ez dugu espero dena den, gure ibilbidean hautsera pausirik eta gobernu berriarekin ere aurrekoarekin izan dugun harreman ona eduki nahiko genuke. Nafarroko ikastolek lan handia egin dute eta egiten ari dira. Bai euskararen eta euskal kulturaren transmisioan eta baita kalitatezko hezkuntzaren eskaintza ere. Eusko Jaurlaritzako ordezkaria ditugu gure artean. Aprobetxatu nahiko nuke, beraz, azken urteotan egiten ari garen moduan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza lege berri baten premia azpimarratzeko. Egitasmoa garatzen ari zaretela jakitun gara, publikoki adirizu duzue, pribatuan ere, baina, bueno, erritmo bat behar du, etapa bizkorrago osatu behar ditugu. Premio askoa dugulako, hezkuntzan ditugun erronka handiei erantzuteko, ezinbestekoa dugulako. Oraingoa ez digu balio. Publikotasunaren definizio berri bat behar dugu, eskubide eta bete beharrak, hizkuntza eredua gainditu eta murgiltze sistema bat ezartzea, finantzak eta modu berri bat, aukera berdintasuna eta ikastetxea hautatzeko eskubidea bermatzea. Eta honetan ditugun 3 erronka nagusiri, 3 ere lotuta baude, erantzun egoki bat emoteko 10 juridiko berri bat osatzea. Aurreko ikasturte guztian zehar, ohartarazten aritu gara behin eta berriro, ikasleen euskararen erabilerak eta kalitateak bera egin dutela modularrian. Argi gurriak piztu ditugu, eta lor horretan indarrak biderkatu ditugu ikastoletan. Bai, erabilera eta kalitatea hobetzeko, baina baita euskararekiko atxikimendua indartzeko ere. Baina ezin dugu ikastolok bakarrik egin, hezkuntza sistema osoan lan egin behar da, eta horretarako murgiltze eredua gure ustez ezinbestekoa da. Badakigu noski hezkuntzatik bakarrik erantzun ezin daitekeen faktoreak ere
badirela. Gure aur eta gazten komunikatzeko eta kultura kontsumitzeko ohitura berrietan, zoritxarrez euskarazko kultur eskaintza urtantak dira ozeano handi batean. Ordua da, beraz, hezkuntzak, kulturak eta euskalgintzak batekin eta herri gisa erantzuteko erronka handi honi. Aste honetan ezagutu ditugu bestalde jaiotza tasaren datu beldurgarriak. Artengo lehen 3 hilabetetan 9,4 egin du behera. 3.740 haur jaio ziren Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Datuaren garrantzia ondo uler dezazuen, erreferentzia bat. Gerra zibileko zifretan gaude, bai ondo entzun duzue. Garai hartako zifretan gaude. Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere, dakigun bezala ere ez dira aurreikuspen baikorrak. Azken urteotan, jaiotza tasa jaisten ari da urtero. Eta horrela jarraituko du urrengo urteetan, adituek 2026 urtera arte esaten dute. Eta neurriak hartu ezean, hainbat gela eta ikastetxe desagertxo arriskuan egon daitezke. Duela egon gutxi, sindikatu batzuei erantzunez esan genuen moduan, egoera honen aurrean aukera desberdina daude. Horietako da, gerra ireki bat astea, hezkuntza eragileen artean, sare baten lehentasuna oso aldarrikatuz, desagertzeko arriskua beste saretako ikastetxean kokatuz, hau da aukera bat, eta beste aukera bat, gu bultzatu nahi duguna da, egoera honen aurrean hezkuntza eragileek neurri adostuak proposatzea. Esate baterako, geletako ratioen jaitziera. Guztiz gainera egingarria aipatutako jaiotza tasaren jaitzieraren ondorioz. Jaiotze datuok beste adierazgarri esanguratsu bat eratzu gutxi digute. Jaio diren aurretatik, 3 bat ama edo aita atzerritarra dute. Horri erantzi barzaio ikasturtean zehar, gure geletara iristen diren atzerritar jatorriko ikasleen kopurua ere gorantza doala. Azken urteetako joera da hori, eta jaiotza tasaren jaitxiera erantziz, ikasle talde honen pisua gero eta handiagoa da. Kontuan izan behar dugu, familia hauek euskararen eta euskal kulturaren ezagutza oso urria dutela. Eta batzuk ez dutela horien berri ere. Gainera, ikasle hauen presentzia ez da batere orekatua izan ikastetxeen artean. Eta horrek segregazio arriskua ere ekarri du. Iragan ikasturtean aldaketa bat nabaritu genuen. Ez gu nahiko genuen intensitatekoa ez da leku guztietan ere, baino atzerriko jatorria duten ikasleen eskolatzea aurreko ikasturtean baino modu horikatuagoan egin zen, bereziki zenbait eskualdetan. Ikastolen zifrak, orokorrak, bikostu egin ziren ikasturte batean, beraz, adierazle esanguratsu bat. Aurten ere lehen datuen arabera, bide horretatik goaz. Jaurlaritzak bide honetan sakon dezala, espero dugu eta ikasleen eskolaratzea gero eta modu orekatuagoan egin dezala. Ikasleen euskararen ezagutza eta kalitatearen jaitsierari, jaiotza tasaren berakada eta euskara eta euskal kulturaren ezagutza urria edo batere ez duten ikasleen pisua, gero eta handiagoa eta segregazioa, arriskua, guzti hauek batuz, ekaitz perfektuaren aurrean gaudela esan genezake, ez nuke apokalitikoa izan nahi. Baina gerta daiteke, denbora gutxitan ia 30 urte atzera egitea gure ikasleen euskalduntze prozesua. Eta hau larria da. Baina arriskoak aukera gisa ere argen itzake. Herri gisa jokatuz gero, lor daiteke hori guztiari buelta emotea. Gure seme-alabentzat herri euskalduna nahi dugu. Euskaraz bizi, ikasi, jolas eta lan egin ahal izango duten herri bat irudikatu dugu beti. Ikastolak indarrak biderkatu ditugu, lehen esan bezala. Ikasleen euskararen erabilera eta kalitatea hobetetzeko. Gure hezkuntza proiektuaz eguneratuz alde batetik, eta gero euskararekiko atxikimendua bultzatzeko pulunpa egitasmoa sortu dugu. Atzerritar jatorrizko ikasleentzat arrea planak gaurkotzen ari gara, eta baliabide urriko familientzako beka sistema berri bat amaitzear daukagu. Baina badakigu ikastolok ezin dugu laudena bakarrik egin. Horregatik, proposatzen dugu alor eta eragile desberdinen arteko elkarlana. Horregatik, proposatzen dugu hizkuntza ereduak gainditu eta murgiltze sistema ezartzea.
Horregatik proposatzen dugu, atzerritar jatorriko ikasleen eskolatzea orekatua eta harrera plan integralak. Herri eta eskualde mailakoak. Segregazio arriskuari egiteko euskeratik eta euskaraz integratzea. Hasieran komentatu den bezala, hurrengo urteak gakoak izango dira gai honetan guztian. Duela 10 urte, 3 urteko gogoeta prozeso bat amaitu genuen, eta horren ondorio izan zen, dakizuen bezala, ikastolen erakundetze berria, Europar kooperatiba bihurtuz. Horren ondorio izan zen ere, hamarkada honetan aurrera eraman dugun eraldaketa pedagogikoa. Orain ere, abiatzera goaz beste gogoeta prozeso bat ikastolen komunitatean. Hurrengo hamarkadari, erantzun egokiak emateko gakoak aurkitu eta garatzeko. Gizartea aldatzen ari da. Eta aipatu ditut faktore batzuk, oso nabarmenak. Gizarteak hezkuntzari egiten dion eskaerak ere aldatzen ari da. Ikastolak hausnartu behar dugu zer nolako erantzunak eman behar dizkigun gizarte eraldaketari. Zer nola jokatu behar dugu hezkuntza erakunde gisa. Baina baita euskalgintzako eta gizarte eragile gisa ere. Behar den denbora guztia hartuko dugu lan honetan, baina era berean denbora ongi aprobetxatuko dugu abiadura hartuta. Ez gara geldituko. Ikasturtetan ere lan ugari dugu egiteko pedagogia lorrean. Aipatutako eraldaketan sakontzen joango gara, etapa guztietan, aur hezkuntzatik hasi eta lehen eta bigarren hezkuntza eta ondoren goraino. Material sorkuntzan bezala, pilotajean. Eta ebaluazioan ere sakontzen jarraituko dugu gure irakasleen prestakuntzan elkarrekin eta elkarrengandik ikasiz. Horretan guztietan azpimarratu nahi dut gure irakasletan langileen egiteko funtseskoa. Eta hientzat lan baldintzarik onenak nahi ditugu, nola ez. Iragan abenduan lan akordioa izenpetu genuen eta urte honetan lan hitzarmen berri bat negoziatzen aritu gara. Urratsak egin ditugu adostasuna lortzeko eta konfiantza dut, txuidazue, laster akordea izteko moduan izango garela. Hori da gure desioa. Labur beltzoko, hau da gure eredua, ikastola eredua. Testu inguru soziopolitikoa zein nahi dela, aldekoa edo oztopoz beteta aurrera metan igarena. Beti egin dugun medoan, gure autonomiari, gure izateko moduari jarraituz, herri ikuspegiarekin. Euskal Herriko errako osorako proiektu bat gara. Euskal Herritik eta Euskal Herrirako egina. Itzaldian aipatu duan utzuneak, arazoak, betetzea bada gure helburuetako bat. Eta gure neurrian erantzuna emango diogula izan argi. Testu inguru soziopolitikoa eta herri ikuspegia aipatu ditut. Horiek aintzak adartuta, gure hezkuntza sistema ehuntzen joateko eta herri gisa jokatzeko pausoak eman behar ditugu. Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio bat nahi dugu, ikastolok. Bokatzeko gogoeta bat egin nahiko nuke. Lehen esan dut, euskararekiko eta euskal kulturarekiko atxikimenduan eta normalizazioan 30 urte atzera egiteko arriskuan egon gaitezkela. Ez nuke nahi ala izan dadin. Orduan, orain dela 30 urte, dena den herri honek, baita ikastolak ere, antzeko egoera soziologiko batean, jakin izan zuen modu egokian erantzuten. Ez, eta nahi beste lortu ez den arren, urratsandiak egin ditugula ezin ukatu. Gaur egun jakingo aldugu orduan bezala egoki erantzuten, egoera, gizartea, mundua ez dira berdinak, orduko eta oraingo baliabideak ere ez ordea. Galderari erantzuten hastia galdu gabe, ekiten hasteko ordua da. Elkarrekin, batera, herri gisa jokatuz. Mila esker guztioi. Mila esker, Koldo, entzun duzue ikastolen elkarteko lehendakaria, lan hainitz, erraunka hainitz, dute ikastolek aurten ere eta geroari begira ongi ulertu dugu, baina kemena eta gogoa erakusten duzue. Gogoa eta kemena du ere Mariluk, dudarik gabe, eta hemen berriz entzuteko plazera ukanen dugu. Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noiz bai dezagun,
guta hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnas. Bada garaia noiz bai dezagun guda hori galedo irabaz. Euskal Herrian euskaraz hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zehi askara. Gure harima hiltzen usteko, bezain odol galduak ez gara. Zer Euskal Herri litzake bere, hizkuntza ere galtzen duena. Gure harima hiltzen usteko, bezain odol galduak ez gara. Euskal Herrian euskara irabazteko eguna, pazientziak ere aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Hizkuntza gabe esaidazue, nola irtengo naizen plazara. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Nola irtengo naizen plazara. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Hizkuntza gabe esaidazue, nola irtengo naizen plazara. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Esker zuen hau txengatik. Ekitaldi unen hasieran horretarazi dugu zein zen gaurko lema, hezkuntza eraldatzen. Baina azkenean zertarako hezkuntza eraldatu. Bistan dena, jendartea eraldatzeko, transformatzeko, bestelakatzeko. Jendarte hobe, euskaldunago, parekideago, berdeago, justoago, zoriontsuago bat eraikitzeko. Gaur egungo sehaskako ikasleak bihar izango dira gure agintari, hautetsi, mediku, abokatu, kirolari, irakasle, inginari, langile, nekazari. Haiek arduratuko dira gure herriaz, gure jendarteaz, gure ongi izaiteaz. Eta erran dugun bezala, euskaran eta euskal kulturan oinarriturik nahi dugula eraldatu hezkuntza. Pirineoen bi aldeetan kantatzen eta dantzatzen duen herri bat badela, errantzioten munduari duela mendeak. Eta halaxe da. Kantuak entzun ditugu, dantza ere ikusi dugu, baina plazerez. Azken dantza bat ere ikusiko dugu hemen, ikastolako gazteek emanen daukutena. Uste dut terminalean zireztela, beraz, hurbiltzen altzirezte hunarat, eta zueri lekua orain ekitaldi hunen bururatzeko.
Edo, untsa ulertu dutanaz, gaurko asmatua zuten dantza hori, beraz bikain, terminalean dira, beraz bide zoriontsu eta on bat gazte haueri guzieri. Eta unekin batera ikasturte hasiera ekitaldia bururatzen ari zauku, abiatua da, ikastolen 2019-2020 ikasturtea, eta bete bitez urte honetarako aurre ikusitako ekitasmoak eta erronkak hemen aipatuak izan diren bezala. Baina ekitaldia hemen izan dela baliatuz, Beñat Etxepare lizeua handitzeko egin diren lanen bukaera ere ospatu nahi dugu. Eta hortarako eraikin berria inauguratzeko xingola mozketa eginen dugu segidan. Oden xingolaren moztea nola eginen den. Harat joan beharko da harat, beraz autetxiekin eta agintari guziekin xingola moztuko da.